zuen arregia. Euskararen nazioarteko egunaren oihartzuna ospatzen gabiltza aurkezten dugu, era dotorean, Euskal Herriko memoria eta historiaren zati bati horazarre eginez, Gabriel Arestiren, Arri eta Herri eta Ari buruz egindako 50 idazkiz osatutako bilduma. Ni bere gogoan baditu gauza batzuk, gainera zupan joan gehiago, maila apalagokoak, baina gehiago, urteen poderioz, ezta? Eta orain ikusita zenbat eztabaida eder eta aberats sasoi batean Arri eta Herri gora eta behera. Xabier. Eta zenbat ikasten dan horrelako kulturlan baten gaineko eztabaidetatik. Nik orain faltan hartzen ditu zarritan. Arestiren eta gaurko beste inbeste adituen lanak barriro aukera ekarri duzku, dan hori Arri eta Herri eskuartean hartu eta datorren asteburu luzetxo honetan gozatzeko eta hartzeko. Durangora joan etorriak egiten ditugun bitartean, badaukagu beste eginkizuntxo bat. Beraz, eskerrak emon zueri, aditu guzti hori, idazle guzti hori, eta hau eskura jarri eskuzuelako, eta aprobetxatu nahi dut Aresti bera ezan paper politiko zuzena, eta sakrilegioa parkatu dut duztala uste dut. Xabier Monasterio esan duzku, alaxe familiak eskatuta, oso merke, oso edizio zoragarria da, baina oso merke salduko dala ez garrete egin izari. 20 eurotan salduko dala lan hau. Eta nik egitu dut zalderan, Bizkaiko kultur txartela, gure kultur bonoa hartzen baduzuen. Eguneko berrogeiko festiera izango da dela lan honez. Konsumitu behar dugu kultura, formatu behar dugu kultura konsumitzen dugula. Eta bien izaten duzuen, arek idazten duzuen, 24 euro bat, alek bi. Belako kultura,